Hemen gaude prest, Jo Mikel eta ni azteko prest, olagarroa prestatzeko. Hori da, hemen benetako olagarroa ekarri du, haundi-haundia. Bai, herriko arrandegian erosita. Hori da, ondo. Osagaiak esango izkizuet. Olagarrua, piperrautz mina, piperrautz gozoa, maldon gatza eta oliba olioa. Osagaiak esan ditut, Bai. eta prest, Bai. azteko. Asmatuko aldezu zu. Bai, lasai. Bai. Si aste artean ere bat prestatu nun. Hori da. Ja sartzeko... Bai, hau neko Edo berua dago, pixka bero egin. Oso berua dago, Bai, sartu zazu. Ez pasain beste, que igual erreiten zait. Hori da. Oi, Hemen, oso osua, Zeba, kontuz, Zeba bixatzen du? 2 kilo, más o menos. Más o menos, hori da. Gutxi gora bera, 2 kilo. Hori da, gutxi gora bera. Joan hemen, zenbat aldiz atea eta sartu behar dugu? Pues, 3. 3 aldiz? Ai, baina uste zein. A ber, zer nahi zinuni? Ez, que bain bezardea sartzen malmedet igual erreiten naiz. Ez, moldatuko geha, bilon artean. Zen nahizu, bat pixka kanpoan lagatzea mutur bat? Bai, Hori ba, listo. eskua sartzeko. Vale. Hori da. Hemen txen, Pixka eta eta ja tengo zu berriz, goraka? Ez que duten ez demora guztian horrela. Horrelaxe, bale, bai, onda horrelaxe. Eukitet eskuan, Hori da? ja, Hori da. atea. Batea, Eta bain berriz platerrea. batea platerea, arki. Eta asteanean berriz Berriz irakiten? iragiten asteanean Berriz berriz barroa. berriro sartu, 4 arte kontau eta atea. Eta 4 arte horrela, kontatu behar dugu. 3 aldiz lortu arte. Hori da, pixka berotu zaiongo gea. Eta hola. Hola bituta, badekizu zerren intxua dakan rastak. Ezta? Bai, baina hau ez alda fastidiatzen ura eroiten bain bat. Ez, lehortuko dugu, zula zai, bontxe lehortuko dugu. Agar, mentzapia. Hori da. Hori da, hola xen, Arki mantenduko dugu. Bai, Zide irakiten, Adion zaite, Heldu ondo, burutikan. Hori da, Esku, pixka gehiago eta ja nahiko, sartu. Pixka Bai. gehiago, erregabe, Bai, Suabe, salto ingabe urak. Eta barroa. 2, 3, 4, Beste bat emango dio? eta ja. Venga, listo. Garriz, urratuko zut. Bai, mesedez, Jarri behar. que pixka berua dago. Hau da, hau. Handi egi hartuet. Zein, zaularrua? Bai, Ze ona, arrandian ez da? bai, hundiak Aizuta, egotea. nola da, kiloko, 20 minutu? Kiloko 20 minutu, bai. Ostras, zein emezutatik. Pasain zaigu denbora. Bai. Eta guan, zenbat berriz laura arte kontatu behar dugu? Bai, bat. Hori da. Berriz ez du baina garri. Orduan, Lau, jazta. ze kontatu dituzu? Bai, Bai, ez que ez da derrigorra egotia denbora guztian itziten, no? Bestela berriz pasako zaigu kebetengua. Arrazo du. Gure Jo Mikelek. Bai, Listo? bain berriro asteanean, sartu, Eta kiloko 20 minutu. Bai. Esan du gutxi gora bera esan dezun bezala, Bai, guk 2 eta- kiloko olarru ekarri bai, deula. baina eta hemen erlojuan nun dago. Erlojo guk hartuko dugu, erlojoa, Bai. zula zai. Bai. Eta bai, Listo, ja. Vale, barroa. Ai, Zer, zutatik nonpa ospane, aberekin gabe. Eta oan listo, oan barrura ondo tapatu arte, ezta? bai. Hori da, berriz errepikatu zazu demorena. Zartutatea, Kiloko, sartutatea 3 aldiz 4 arte kontau Kontauta? bakoitzian, gero iragiten asteanean, sartu ditezu. Horrela 3 aldiz. vale. Gero 3 aldiz itezunean, ja berriz iragiten asteanean, uretan sartzen dezu, eta horrela galtzen dezu. Osa, kiloko 20 minutu, eta guria Bai. gutxi gura bera bikoa nola da? Bikoa Orduan, 40 40 minutu. minutu. Orduan, hau garbituko dugu momento batean, honela. Eta pixka gehiago, porque bestian gaizki kalkulau nun, eta Gorre gierten. bai, gorre. Hemen diferentzia izango da, ba. Zea, aitzetako barin bada, aitzetako lagarrua barin bada. Ez, berdina izan zen, itxasokoa izan zen. Bai, Ere bai, hau bezala. Hori da. Eta orduan batzuik denbora gehiago ematen zaio besti baino. Itxasokuei denbora gehiago, oin itxasokuei. Aitzetakoa. Aitzetakoai
denbora gehiago eman berzaie, porque nola ohituta dauden, Haitzetartien haitzetan ibiltzen ibiltzeko daula. muskulo gehiago agate eta gehiago tardatzen du. Biguntzen, ezta? Bai, Hori eta da. gehiago laga berdezu. Hori, hau haitzeteko zen? Ez, hau itxasokoa. Itxasokoa. Orduan emango dio kiloko 2 minutu, Bai, pixka gehiago eman bazu, orduan 45 minutu barru hementxen gea. bai. Hori, berehala gatoz. Ezu, olagarrua nola mermatzen dan, ezta? Bai, Ondila gehiegi. sartu deu, Bai, baina geho zeituan... txiki gelditzea. Hori da, darriora ondila sartu bihar, ezta? Bai, aperitibo txiki bat bezala. Hori da, hori da. Aizuta, zea, olarro eguna, Pues, iraia, hasitakoan 3. astian. astebukaera. Astebukaeran. Hori da, ez daka konkretuki Bai. eguna beria, baina badakiu 3. larunbatan izaten dela irailan. Bai. Kriston festa, herri guztia, Bai, herri guztia, kaliak, dana... mailak eta jarrita, eta ezta? Bai, dana, jartze dute brotxetan, dana Bai. makilak lurretik. Lurretik handola. Eta sopare bai jartzen aldo ez sopa? Bai, olarru sopa ere jartze dute. Ba, gustatzen zaizu zuri olarru sopa. Ez da probauta. Zalak soporrauta? Ez, eske obain dela gutxi hasi zitzaidan gustatzen Gauza olarrua. esporatzia, baina norbaitek, bizilagunen batek, arraizait emanin badu, olarru sopa, dano badakiu, Zeu zait fuertia dakan, ezta? Gaur kotxian etorri naiz Bai. irakasliakin, Bai. eta Piskat irikizu tapa, irekiet ikusteko, agar ondo zatorren birian. bai, ez, aber zenbat ura sekan, porque poltsa pixka bustitan ekan, eta lagai jotu zen txar bat kotxian, Ondo, bantxe barkamen askatze jot, Ba, barkamena hemendikan, maixoen izena? bai, lander, Lander, ba, beira, zengo dugu ba. Nio jateko goxua, zula zai. Usaila juten da, eta garbitu ezke hori bai, ezta? bai, Hori da. Hau listo bani mago, platereratu egingo dugu. txalon, aber A biuna ber, nola igertzen diozun zuk. Bai, biuna do. Bai, punta sartuta. Hemen tentakulue, Bai. bentosan aldian, pixkat beti gogorro egotea, Bai. baina hemendik Olarruak gauza badu, Osa, gauza da gorgorra ez, baina gorpuz pixkat eduki behar du, ezta? Bai. Biun hori iretza gustatzen gori, bestela gelditzea. Goma bezala, Goma bezala. Ta ez da Ondo kasapore zumaiarra asko dugu, ukitzen. olagarrua Bai, ondo kontrolatzen zuzuk, Bai. Bai. Beste pixkalako dugu, golaxen, ondo? Nik esango nuke, hori zen, bueno, bastante biuna do, porque honekin ere zulu pixkatita jot. Vale. Así que igual ya, Zu itxaliko dugu, eta kanpoa. bai, buelta eman burutik heltzeko, Bai, kontuz, lagundu mesedez. Ba, listo, Eta bai, listo. sartze jot hemendik lepotik, Baina zein bertu batea? pues bai, Venga, listo, Fundamentuak Bai. inontzi, Venga, bat, bi eta bat, hiru, venga, kanpoa. bai, Bion artean zozingo dugu, ezta? pues bai, bestela, Bestela, porque claro. pisua baka. Bai. Txikila geldiu, baina hala ere pisua ondila. Konzentratuta, ezta? Bai. 2 kilo bertan. Da Bai. itxuraz txikillo izan, ezta? Bai. Hori da. Bueno, oan, aukeran, erakitzeko orduan zena jo. Pues igual gura izak, porque Gura izak. odio heltzet. Bale, badarki joa, orduan ondo. Alde zuenea pasa, Bai. Ba, berdo. bai, omen txatea deu normala. Claro, hori da. Hola, Erki? Mostentzu bitartian gelako kontua bere, zan, aber zerrekin zeiten Bai. dituzuen, no? Obain, bosgarren mailan hasi geha, egiten proiektu bat, Bai. kere bai zigarren mailan itea, irakurle lagun. Erakusten jau, bueno, juten geha, ostegun goizetan, lehenengo eta bigarren maikuei irakurtzen ikas laguntzea. Ah, Beraiek erreso ikasteko. Seigarren mailakoak erakusteie, bigarren mailakoei gazteleraz irakurtzen. ondo. Nik bosgarren mailan nao Bai. eoten naiz euskeraz irakurtzen laguntzen. Eta zuk ez mailakoa irakusten diozu? Lehenengo maila. Lehenengo mailai. Arki. Azken finean da lantaldian, ez? Bai, lan ataldian. Hori da, zuek txiki jo bai, garai batian helduak zueire bai, eta horrela Bai. esan, ezta? Ondo. Nei ondo erakutsi zidaten irakurtzen. Tokau zitzaidan bat oso majua, Zea maixua, bai, ezea erakusten zidan irakurtzen, Ah, ere bale, irakurle bale, bale. lagun oso majua zan. hori da. Eta nola izena zuen? Borja, Borja, ba mendikan,
Eskerrak eman, Borjai. Bai, eskerrik asko. Oain ondo erakusteagatik, ezta? Eta gustoko liburuak zein dira zuriak? Pues batzutan irakurtzen ditut. Abentura eta holakoa? Ez, eske nin askotan irakurtzen ditut naturakoak eta horiek. Ondo. Eta txiki horiela bat, zatiara jarri o nola, danetik? Bai, porque txikiak azkenian direkto sartzen dituzu. Hori da. Así que... Beste... Azien aukeratu zazu, ondio aukeratu zazu. Bueno, baina dana botako azken finean. Dana, ez. Vale, pues orduan handiena. Momentuan handienekin hasi. Eta gero, ez igual, birra zeio ditugu bat, pimento dulziakin eta bai, bestia... gozoakin eta bestia minakin, ez da? Hori da. Bi aukera. Igual batzu jesai gustatzen mina eta beste batzu igual ere... Hori da. Gozoa. Hori da. Eta beste aukera bat izaten da batzutan, boto baten bilen hastia. Pues bai. Baitare. Baina gaur ingo ditugu, zea, hori, minak alderdi batea, bai. Eta gozoa bestea. Alde batian mina eta bestian zea. Egarki. Gozoa. Hori da. Listo. Bueno, honekin ja igual nahiko. Nahiko. Bale, orduan nuen, zea, hemen platereratu ingo ditugu zatila. Bai. Leheno esan da bezala, hola, kalkulatu zezu erdizia, zati politak, Bai, enzosekin markaukoet, porque igual jendean ez duitea. Erdizia? Bai, markatzeko, no? Hau, kutxilua jarriko da. Bale, porque tenedoria gehiago biharko eta teatzeko. Erdizia bat eta erdizia bestea, naztu gabe. Arke. Ezu baina hor zati derrena gaiza jartzen ez da? Bai, egia, tentakulo pixka jarriko Piskat hori, jo. piskat, txikiak eta handiak. Puntak diago xuenak. Bai, graziazu. Niretzat, igual beste batzuntzatez. Ni erdiko trontzore gustatzen zat, Nahi ez, ni nahiagoet punta. Bai, Bestia, tentakuluak ere dia pixka gogorro. Vale. Larki, guan bestaldien beste batzu. Bueno, hemendik bastante dago, zike hor pixka gehiago eta gero... Vale. Hori. Bizkukin heldu, eta jarri, ja ustu data. Bai. Bila, dola xe, eta. Larki. Izuta eta patata? Ez, eske patata ez dut oso ondo kontrolatzen. Earki. Honea, ekarri du kontrolatzen duna, olarrua. Bai, bestela igual hau iten naiz, eta... Hori da, bazpane, olarru ondo egozi, eta geho eta gana fastidiatzet, bai. Hori da. Eskua garbitu txazu, azken ikutok emateko, bai. Bazpane, beha kontrolatzen duna, olarrua. Patata, beste batian. Men lortu. Eskerrik asko. Arki. Nula Guan kentzia badakat, neman, hau kentzia badakat erdi. Bai. Bai, lehenengo Olioa. Olioa, gero pimentoia eta azkenikoz gatza. Gatza. Hazi, olioa gatza. Txorrotan di bat. Jazta. Ez dago bestiai. Eta gero... Guan, hazi botatzen, pipermina. Zuk aukeratu zen dardi. Hau da... Hori pipermina. Bai, mina. Mina botako hemen. Bale, botako. Arki. Pixka gehiago. Nire eta gero gutizien bezala, ki asko gustatzen zaio. Pimentoia. Bai. Korantziak eman hemendikan aitai. Ordan hau zengo dugu. Aitentzat eta goamentzat, nola da? Ez, amai ere pikantea gustatzen zaio. Hori da, ondo. No, ez, naztu. Aguan honea. Bai, hori besteantza da. Hori da, bale. Bera, askotan pikanteentikan gozoa, berez, bihatzak garbitu egin berko ginezke, baina, bala, garkoa dikana. Pizka baten gaitik. Hori da. Baina, Zapore pizka baten gaitik, zigaina pimento mina pegauta galdiu zaibiatzetan. Bai. Así que bakarrik hau botako. Eta guan gatza, baina gatza gorrilekin ezikutu, beste eskuekin. Ez. Hau garbitzea jungo naiz. Bestela pegauta galdiuko zeita arropan. Hori da. Hau artista dugu, Jo Mikel, Bai. Zematan nahi dituzu? Ez da bat. Ni bakarrik, zu bakarrik ganantzea? Gurasoekin bai. Hori da, ondo. Mira.
Hemen ja jarri du lanian, martxan jarri du Jo Mikel. Oain, nire aitak erakutsi zidan, que hauen bede horrela botazin maz, pixkat apretau, Hori da, olarruak hobeto absorbitzeko. hori da. Bueno, xurgatzeko, Bai, xurgatzeko. hori da, eta hola pixkat, Gero bestian, berdin. bai. Zaka pixkat, ez? Eskatagatza da hori, eskama bezala, Bai. eskatagatza, hori da. Bai, Eta orduan bertan, Goxu, paputu, goxua. eta listo, honek eskua garbituko ditut. nik ere, bueno, ez ni gatz pixkaten gaitik. Vale. Aizu, eta listo, aurkezteko Bai. moduan platera. Nire ustez bai. Ondo, ez da, argazki jate berdi hau, Bai, Vale. hau gero Hori gero jasoko tuperian, deu. Hori gero Tuper itxera batian mateko, sartu, bai. Ego itxera mateko, oso ondo. Baskaia. Hori da. Bueno, Baina, bueno, hemen hau hemen asko geratzen ez da, eta hau nik daztatuko dut. Beak eraman dezala, zauratzen lan etxea. Bueno, azken ukituak ezan, eta listo, berehala. Ura irakiten dagoela, olagarrua zartu tatera 3 aldiz. Eta ondoren, bertan utzi egozten. Atera eta zatitu. Oliba olioa, gatz larria, piperrautz, mina eta gozoa gainetik bota. Bai, Jo Mikel, daztatzeko ordu iritsi da, baina daztatzeko momentuan, lehen da bizi, gozoakin hasiko naiz. Bestela Bai. minak egingo dit, zea, Alda oingo zaizu eta gozoa, nola bestia da fuertio ezingo dezu ondo daztaue. hori da. Galdetu gabe, dana beak izan dit, Hombre, aitak ondo erakutsi dit. Puntu hartu diozu, baina arki, Bai, Bai. A ver. Testura aldetikan, bila nola alkarrekin egozi dian, olarru berdina nola zan, testura aldetikan bilak ondo. Aukera ni, pikante salia, aukeran. ni, bueno, pikantia ez Nahastuekin igual. gustatzen. Darra, pixka, graze pixkat, ezta? Ez dio pimentoia botatzen, ni normalian batian botan untzun mazke erosik ginen, eroskian kurrila eta batzutan botai. Oie, kurriakin enaztu, piperrautzakin asko zobia. Aizu, gorantziak, Piper gurasuei eta eskolako lagunei. gelakoa ezta? Bai, LH, bos B, B. Maria eta Josekuei. Hori da. Eta badakizue, hau, olagarru egin du, Zumaiar guztien izenian. Bai. Ez da nola ez, Bai, Bale, ba. Opa Sumaia, Hau, Pasumaia, hori da. Bagoaz, baina bagatoz bigarrengo platerakin. Eta bigarrengo platera izarok egingo dugu, eta badator.